59 urte eta gero, beste urte batez, iruindarre Germán Rodríguez hartu dute gogoan, uztailaren 8 honetan. Ehunka izan dira, gaur gerturatu direnak, tira, eta horren lekukotza ere hementxe duzue. Gaurko egunak hala eta guztiz ere, festagiroan aurrera segituko du, gaur besteak beste, bazkari internazionalista bertan izango gara, eta hori bakarrik ez, bestelakorik izango dugu, trontzalarien txapelketa ere izango delako, eta elkarrezketa berezi bat ere bai, Juan Martínez de Irujo gaur 11an. ¡Hola, San Fermín! Disparo seco, primera letra, lección de historia. Solo vale si escuchas con atención, se te queda grabado en la memoria. No se cuenta pa llorar. Uztailaren 8 dugu eta urtero bezala omenaldia egingo zaio gaur Germán Rodríguezi eta San Fermines 78 gogoan taldeko Xavier Barberekin elkartu gara. Kaixo egunon? Bai, kaixo. Bueno, urtero bezala hemen gaude, aurten 39. aldiz, konta iguzu zein da aldarrikapena? Bueno, alde batetik betikoa, zeren beti lotu nahi izan dugu, momentu horretan suertatukoa gaurko egoerarekin. Oso egoera kaskarra da sozialki, desigualdadea, desberdintasuna eta injustizia pilo bat dagoela oraindik, eta beti lotutzen dugu, ez? Memoria eta berreskuratzea oso ongi dago eta beharrezkoa da, baina batez ere gaurko egoera ere eraldatzeko, ezin da jasan orain, jasaten ari dena, errefuxiatuak alde batetik, Altsasuko gertaerak eta nola zigortu nahi dute historia hori, beste aldean Martin Villa desastre bat bezalako hori sariak eman eta holako historia, eta horretaz guztietaz hitz egingo dugu pixka bat eta hori. Eta beste aldetik, datorren urtea borobila da, 40, eta hasi gara ja prestatzen jada, udazkenetik hasiko gara benetan zerbait egiten, urtea, hori, esan dudan bezala, borobiltzeko. Eta ea ja azkena den, egia, ez dakit, aitortzen den edo... 40 urte pasa dira da, kontatuko diguzu agian gazteenentzat edo ze gertatu zen 78an uztailaren 8 horretan? Oso potente eta denbora gehiago beharko genuke ziurazki, baina batez ere egun horretan Iruinen polizia asko zegoen, gure ustez ez zen kasualitatea historia hori, normalean baina askoz ere gehiago. Hoietako talde handi bat eta armakin eta guztiz hartu ziren peña txikiekin zezenketa bukaeran plazan, pankarta zela eta betiko liskar bat zegoela eta itzaki horrekin, kriston basakeria egin zuten hor. Bertan zaurituak izan ziren, balas eta ez dakiz zer, horrek piztu zuen jendearen emozioa eta dena, eta orduan bronka jarraitu zen Iruña osoan, eta hemen bertan, hemen ondoan, gure laguna Germán Rodríguez hil zuten, poliziak hil zuen, bala batekin, eta hori, San Fermineak lehendabiziko eta azken aldiz, bertan bera geratu ziren, kontatzeko piloa dago eta ezen kasualitatea izan, gure uste dugu, ez? Nafartarrei bidali ziguten boteretik, baita Nafar botereengandik ere bai, mezu garbi bat. Eta Nafarroa Euskadin, esaten zen bezala momentu horretan, edo Nafarroa sozialagoa eta bide horretatik hori izango genukela. Eta hori izan zuen, justu nun eta Nafarroako jai aste horretan, San Ferminetan. Momentua ez den edozeina eta alde horretatik. Siguen llegando cosas que me traen montadas en un suspiro. Tu amado eco, recuerdos que no se congelan, victorias, alegrías, mi lengua, mi pueblo. Tengo tu mano en mi hombro, el aire de tu boca en la mía, veo el brillo de tu sonrisa. Geroztik babes soziala jaso izan du gai honek eta ikusten dugu gaur
ehundaka pertsona batu direla hemen Orreaga kalean, eta instituzioak ere ordezkatuta daude, hor ikusten dugu Asiron adibidez, alkatea, gero eta babes gehiago jaso duzu, ezta? Bai, karo, 40 urte asko dira, 39, denetarik izan dugu, mantendu izan dugu historioa, oinarrizkoa, iruditzen zaigulako, hori, esan duzun bezala, gazteek, bertako gazteek ezagutu behar dute benetako, edo gutxienez, transizioko beste alde hori zer izan zen. Eta denetarik izan dugu, baina orain gero eta gehiago. Jendearen aldetik beti berdin izan da, eta 100 izan duzu, igual 1000 baino gehiago bilduko gara ere bai. Eta berriagoa da hori, instituzioen aldetik, bai Nafar gobernua, bai Iruñeko udaletxetik, babesa eta laguntza eta hori dena. Eta hori, eskertzekoa da, denon onerako da gure ustez, eta oso ongi etorria eta jarrai dezala historioa horrela. Xabier, eskerrik asko guretzako tarte hau arteagatik, denbora gutxi falta daia omenaldi hasteko. Hasiko gara, nahi duzuen artio. Gure bihotzean loratu zana, maite zenuen iriak, nahi duzure oroitarrian, baina batez ere maitia zure hirrian. Maite zenuen iriak, nahi duzure oroitarrian, baina batez ere maitia zure hirrian. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán. San Ferminen 3. eguna eta gaur goizean babes zibilerako batzordeak beste sexu eraso salaketa baten berri eman du, eta modu honetan 3 dira jada San Ferminetan jarritako salaketak, 3ak ukituengatik. Atzo aipatu bezala atxiloketa bat gertatu zen 7an, eta beste atxilotu bat ere izan da 6an gertatutako sexu eraso batengatik. Salaketak egin eta gero emakumeen eskura jarri dira gaur ere udalaren orientazio baliabideak, atentzio judizial eta psikologikoa, eta halako kasuetarako udalak eskaintzen duen konpainia zerbitzua. Iruñeko udalak protokolo berria du sexu erasoi dagokienez, eta protokolo hori martxan jartzearen helburua da biktimak babestea bai atentzioaren eta laguntzaren ikuspegitik, bai informazioaren ikuspegitik ere. Udalak ohar baten bidez adierazi du salaketaren berri, eta egunero goizeko 11etan hala egingo duela jakinarazi du. Aurten Iruñeko udalak sexu erasoen kontrako gune bat ireki du, eta asko dira ona hurbildu diren herritarrak. Nahiarekin egin dugu topo, kaixo egunon? Kaixo. Etorri zara hemen atzean dugun etxetxo honetara, eta zer galdetu duzu edo zer kontatu dizute? Iruñan sexu gabeko... Sexu erasorik gabeko gunea dela, ez, Iruña? Eta zerbait eman dizute? Bai. Hau libretatxo bat dela nola egin behar dugula ipurdia eukitzen badigute edo zerbait horrela, eta ere pin bat eskuarekin. Eta pin hori jarriko duzu, ezta? Bai. Beste lagun batekin egin dugu topo, kaixo? Kaixo. Bueno, zertarako zaudete hemen zain? Pixkarra indikatzeko, eraso sexistak eta ez direla egon behar. Ne ustez hau esan egon beharko, baina zoritxarrez gaur egun ondiokan olakoa gertatzen die, eta behintzat jendeak ikusteko,
hori gaizkia dola, eta gu behintzat, feminismoan aldekoa da, ni behintzat, ez da izan esan. Eta informazio bila etorri zarete ona, edo? Gehien bat, pina erostea, eta gero galdetzera igual, ze zonatan egoten dien laguntzeko eremuak, ez? Zoze ikusi eskero, nora jo. Hemen gaude beste egun batez, Sanferminetako egun polit batean, eguraldi iragarpenak baikorrak ez diren arren, eguzkiak gogor jotzen du gaur ere, eta gogorrak izanen da, bertan atzean, herri kiroletan dabiltzan kirolarientzako trontza txapelketan ari dira, gizonezkoak eta emakumezkoak, eta aipatu beharra da, emakumezkoak gero eta gehiago direla, honetara animatzen direnak, eta ea lortzen dugun norbaitekin hitz egitea. Hemen dugu gurekin trontza txapelketako irabazleetako bat, Itxaso Aresokoa, zer moduz joan da txapelketa beraz? Ongi, gogorra beti bezala, ze izaten da, oso denbora gutxian, 10 urte ematea, orduan dena eman behar duzu denbora gutxian. Hemen eguzkipean txapelketa egitea ez alda gogorra? Bai, baina urtero izaten da hemen, Foru plazan, eguerdiko 12etan, eta beti olako guralde tokatzen da. Ohituta zaudete beraz? Bai, 5 minutu dela, baina 5 minutu hauek hementxe, eguzkipean. Ze modako lan egiten duzue trontzan? Ba, neskak izaten dugu, bat bosteko egurra, eta 10 urte eman behar ditugu alik eta azkarren. Eta mutilek ja izaten dituzte 14 eta zutik eta vertikalen, osea, bi modalitan, bai. Herri kirolak behar bada beti izan dira gizonezkoen kirol mota bat, gero eta gehiago dira honetan parte hartzera animatzen diren emakumeak? Bai, gutxi daude, Nafarroan batu beste, Gipuzkoan ere batu beste, baina orokorrean oso neska gutxi. Esika bera animatzen din gehiago. Ados, mil esker eta sorte hon datozen txapelketetarako. Vale, mil esker zei. Para Cañamares Eugui! Azkaren ezbinean! Atento de trofeo! Azteko aukera. Lan ederra egita! Berriro ere Nafarroako txapeldun! Josetxo eta Iñaki Barberena! Eta hemen dugu gizonezkoen artean trontzalari txapelketako irabazleetako bat, ongi joan da zorionak txapelketa? Eskerrik asko, bai, nahiko ongi joan da, hasieratik aurretik patu gara, eta baginun gure gaia zela vertikaletan, eta han estutu pixke eta joan gara aurrera, eta ja bakarri probak itzea zen. Lehia handia dago parte hartu zuen taldeen artean? Bai, lehia handia dago, gaur beraiek ez dute asmatu gu bai, eta hor dago diferentzia. Nahiko paretsu gaude lehenbizko 3 bikotiak, eta hor lehian egon gara probardi hartio. Kriston subidoia ez, izaten da irabaztea, ikusten zaituztegu, irabazten duzuenean, nola, elkar besarkatzen duzuen eta... Bai, azkenen ordu asko entrenatzen dire, gero probandako ja urduritasuna tortzen da, eta bueno, ja amaitzen duzunean eta irabazten baduzu kriston gozapena da. Tira gozatu momentu hontaz eta ongi pasa Sanferminetan. Eskerrik asko, hain hasiko dugu. Mil esker. Eta hemen ditugu gurekin Uxue eta June Txantrearrak, trontzalariak eurak ere, zer moduz du joa txapelketan eskak? Bueno, nahiko, gustora ibili gara, ez dakit izan da gure lehenengo txapelketa eta
Bueno, izan nekagarria, oso nekagarria, baina hori pixka bat azkena geratu gara, baina oso ondo egon gara, gustora egon gara motzen eta hori, lehenengo urtea izan da primeran. Giro polita somatzen da hemen plazan, gogorra alda eguzkiazpian txapelketa ikia? Bai, ni negoen mozten eta nabaritzen duen izerdia hemendik begitik sartzen eta en plan, eta nahiko, bai. Segitun etorri zarete ona itzaletara? Bai. Zala badoa kanpora eta gu, itzalakin baina, gogorra baina egiten zara. Tira, beste gai batzueri heldu, zer modu zua San Ferminak? Gustora, hemen 8an gaude dena gogorre ematen, ondo. De momentuz primeran, gaur gero izkurtatzera bazkaria eta aurre egitea San Ferminei. Bikai, mila esker neskak eta ondo pasa dezazuela San Ferminetan. Hemen Foru plazan ginela Juan Martínez Irujo pilotaria topatu dugu, bera ere herri kirolzalea delako, ezta? Bai. Ona etorri zarete herriko norbait animatzera, pentsatzen dut? Sí, no, la verdad que hoy competían una pareja de Ibero, Adrián y Lagarto, y hemos venido a animarles, ¿no? Y por suerte pues han quedado segundos y nos vamos muy contentos. Zer moduz dijoaz San Ferminak? Bueno, tranquilo, ¿no? El día 6 sí que salí un rato porque hacía mucho tiempo que no tenía libre, pero durante el día, ¿no? Y con la familia, que también pues se puede pasar igual de bien. Ya por la noche ya estamos ya un poco mayores. Udaletxe plazako erretransmisioa ikusi genuen nola plazak ere animatzen zinduen Irujoren oiuan, unkigarria izan altzen momentu hori. Sí, la verdad que se me pusieron los pelos de punta, ¿no? No pensaba yo ni loco que me iba a pasar eso y me pilló de sorpresa y es uno de los grandes momentos que se me quedan marcados, ¿no? en esta vida. Que en un 6 de julio a las 12 del mediodía pues te griten Irujo en el procedimiento, eso no se puede olvidar. Pilota frontoia utzi duzu, baina pentsatzen dut pilota mundutik ere ez zarela aldenduko, hemendik aurrera zer? Bueno, pues ahora este verano descansar, estar con la familia y seguimos con el Carpelota, ¿no? Que es un proyecto que tenemos EUG y EULAC, Fernando Goñi y yo, que estamos trabajando con los chavales y estamos muy a gusto y al final pues la pelota es una pasión, es mi vida y no creo que me puedan echar de allá. Mila esker Juan, eta ongi pasa San Fermineta. Vale, eskerrik asko. Y ahí veis cómo, con una técnica diferente, prácticamente en 2 viajes en primer lugar, coloca la cadera y luego haciendo la gira en el pecho, logra nivelar la piedra. Lortu dugu gure egurrezko pieza kostata eta orain bagoaz Iruñeko kaleetan gauza interesgarrian hitz topatuko baititugu bertan. Eta Iruñako kaleetan gindoa zela, hemen Kontseiluko plazatxoan kantuzarekin egin dugu topo eta haiekin ere izan gara.
Mikel Ordoki Orreaga Fundazioko zuzendariarekin gaude hemen, pertsona dezente bildu zarete gaur kantuz honetan. Asko, beti urtero bezala, hemen larun batea zela denez, totzen dira toki denatik, hemen abestera bai. Iruña osoa zeharkatzen duzuei kantuan? Bueno, Iruña osoan egiten dugu, hilabetan behin, larun batetan egiten dugu, baina San Fermina eta San Fermin segitu eta ez dira espezialak. Totzen dira herri guztietatik, bai. Gero bazkaria eginen duzue guztiek batera? Bai, normalean egiten dugu hemen San Josen Parantzan, katedral ondozta, baina zela denbora dagoen pixka bat, bagoaz zizur nagusira, han ez dakit nun bazkalduko dugun, baina monan prestatuta dago bazkaria. Tropa bat orduan bilduko zarete zizurren? Bai, joazan urtean egon ginen, ia 200 pertsona bazkaltzen eta beso. Antxe gero juerga hona eta egitio, gustora. Ongi segi eta zaindu agotxa, Bit esker. Bazkaltzeko ordua iritsi da eta herri San Ferminen gune batera etorri gara, Oplazara, gaur Bazkari Internazionalista dugu hemen, eta honin inguruan hitz egiteko bi pertsona gonbidatu ditugu gure kamera aurrera, Naia eta Iker, okerez banago, bai? Askapena talde internazionalistako kideak zarete, zergaitik gaur Bazkari Internazionalista San Ferminetan? Askapenak aurten hartu du autua eta bat egiten du herri San Ferminen plataforma guztiarekin, baloretan oinarritzen dela. Eta guk bat egiten dugu lantzen diren balore desberdinekin, antikapitalismoa, feminismoa, ekologismoa, eta horregatik pentsatu dugu, era polit bat dela gure urte hurrena hemen ospatzea. Bazkari batekin ospatuko duzue, eta konta iguzuera labur batean, zer da Askapena? Askapena antolakunde internazionalista da, non bere helburua da herri zapalduekin elkartasun politiko bat egitea, eta Euskal Herriko egoera eta gatazka politikoak beste herrialde batzuetara eramatea den, eta gero beste herrialdeetako gatazkak eta dauden arazoak hona ekartzea. Uda honetan ere hori eginen duzue, aurten, eta nora joan dira brigadak? Momentu honetan badago brigada bat Kuban, eta beste brigada feminista bat Palestinan, Cisjordanian okerrez banago, eta gero urtero bezala joango dira brigadistak Boliviara, Argentina, Uruguaira, Venezuelara, Italiara, eta beste hainbat herrialde desberdinetara joan etorriko elkartasun hori jorratzera. Gutxi gora bera, zenbat brigadista hartzen dute parte urtean zehar? Aurten egon dira gutxi gora bera 75 brigadista, eta hori banatzen dira brigada desberdinetan, eta hori gutxi gora bera zenbakia hori da. Ara joaten dira bidaian, eta horrekin ez da bukatzen, gero bueltan ona ekartzen dute han bizitakoa, ez? Bai, hori da, helburua ez da bakarrik bidai bat izatea, baizik eta lanketa politiko bat eraman behar da gara, eta ona beste lanketa politiko bat ekarri. Azkenean elkartruke moduko bat da, eta hori, ez dela bukatzen lana ara joaterakoan, gero ona hitzaldiak eta beste kontu ere egin behar dituzu, ez? Bideoak edo jaialdiak eta bertako egoera hemen ere ezagutzera eman. Aurten esan duzue urte berezia dela, 30. urte hurrena ospatuko duzue, honetaz gain bestelakorik izanen duzue?
Ba bai, egingo dugu gainera urteurrena hemen Iruña herrian, eta izango da Berriozarren urriaren 7an. Herriok buru jabe borrokak uztartzen, uste dute izango dela lema. Eta bueno, pues guztia gonbidatuak zaudete urriaren 7an Berriozarren ospatuko dugun jaialdira. Bueno, ba, gonbidapen horrekin geratzen gara, eta hemen Bazkarian zenbat elkartuko zarete gaur? 35 bat pertsona bai. Bueno, ba hon egin, eta eskerrik asko, tarte hau guretzako, bueno, ba, egiteagatik. Zuei, mila esker. Bueno, eta honekin amaituko dugu, hemen O plazan, esan bezala, bazkaltzeko ordua dugu, eta guk ere, zerbait sartuko dugu sabelean. Herrien Europa dator ate joka, imperio eizuzen begira. Mundu hau aldatzen ari data, herrien algarak batu gaitu norabide.